Bueno, urrengo gure hizlaria, Josu Naberan, aspaldi batean apeiza, eta apaiz gaina kartzelaratu bat, kartzelan egondako apaiza. Bere lanbidez euskara irakaslea eta itzultzailea ere izana dugu, eta idazlea. Hainbat liburu idatzi ditu, Hitzen koba, La Vuelta de Sugar, Aintzinako Euskaldunen ilargi egutegia, eta azkena, euskara dantzara, el ibérico según el euskera. Bere zaletasunik handiena, hizkuntzalaritza, eta berarekin uzten zaituzten. Lehenengo Andelos. Andelos da Mendigorria gainean dagoen antzineko hiri bat, eta Andelosen bizi ziren erromatarrak eta euskaldunak. Orduan idazita utzi zituzten, gauza importante batzuk. Ebetariko bata, Likine, Abur Loraune, Ekien Bilbiliaz. Likine egiten duena. Beste bolo batean zateko mosaikero. Abur Loraune, que hace mosaicos vegetales. Abur Loraune, que hace mosaiquero, que hace mosaicos vegetales. Ekien Bilbiliaz. Mosaico hecho de figuras vegetales, hecho por Likine, por el mosaiquero de Bilbiliaz, de Calatayud. El mosaiquero de Calatayud. Bilbiliz zen, antzineko kalaia traiotearen izena. Un mosaico hecho de figuras vegetales, hecho por el mosaiquero de Bilbiliaz. Hori da, mesua, Andelosko mesua. Pero horri importantzia eman ala ez, norbere kontuko dago. Eta norbere kontuko dago, eta zer garrantzi eman, hori bai. Orduan, ni ane honitzenean, bizita gidatu bat zegoen, hori esplikatzen, eta ni zuertatu nintzen, eta ni ere parte hartu nuen, internazio hartan, esplikatu nuen hori, orain izan duela, eta, han pasatu nuen eguna, eta agin bat solten eukan, eta agina bertan zine bat, recuerdo modo, hori da historia, Andelosko historia. Pero dago, oraintzu aurkitu den Likine. Likinesko historia. Irulegiko
Irulegiko historia. Eta Irulegiko historia oso garrantzitsua da. Orain dela 2000 urte deskubritu zuten Pompeio eta Sertorio arteko gerran ondatutako etxe baten errautsetan. Eta brontze irudi bat grabatuta eta letra dauzka. Agazten dira euskeraz eta iberieraz. Orduan, zer esaten du? Argi ulertzen den gauza bata, zorioneku. Azten da, zorioneku ezeaz. Baina hor dago, zorioneku interpretatu behar da, lehenengo basea zorion dela, zetaz. Zorion, geratu, zorion, uku, eku, baina eku hori da uku. Uku esan nahi du, zorionez beterik dagoen lekua. Hori da referentzia, zuzenean, etxe bati. Brontzesko irudi bata, etxearen imagina daukana, da brontzesko aparatu hori eske egiten zen, atearen aldabaren lekuan. Atean eske egiten zen. Orduan, esan nahi du, atea, etxea dala zorionez beteriko lekua. Zorionez beteriko lekua da, etxea. Hori esan nahi du, zorionez beteriko lekua. Referentzia eginez etxeari. Gero dator, urrengo parrafoa. Zorioneko nazati dator, T-N-E. Gero dator, K-B, eta gero, S-C. S-C, errazen ulertzen dena, S-C-on, gero urrengoa. S-C-on, S-C da etxea. Zorionez beteriko K-B, nirez eta iberikoa, esan nahi du, zein ederra. Horrengoa, S-C-N, zein ederra etxea. Zein ederra etxea, azkena da, eraukon. Ertza, zen nahi du euskeraz, ertza. Azkena da, eraukon, ara, uko, on, zein, aproposa, egoteko. Zein aproposa, etxe hau, egoteko. Orduan, berezi behar dira, nire ustez, euskarazko hitzatirenak eta iberikoa dira. Nire ustez, on, euskara da, etxe hau, eraukon da, hori ere, da, ertza, zan nahi du, ertzekoa.
eta ez ze on, ertzekoa, hau da, ezin hobea egon egoteko. Falta da, KB, niretzat ez da euskera, da, iberikoa, agertzen da, beste pasarte batzuetan, iberiko modua. Da, agertzen da, da, ikir, dator ikerretik, edo ekierretik, ekir, esan nahi du, zein, zehar ona, ez ze on etxea, zehar ona etxea, eta azkena eraukon, esan nahi du, ertzekoa, edo ezin hobea, egoteko. Egon egoteko ezin hobea. Orduan, dana batuta, esan nahi du, zein edara apartekoa etxe hau egon egoteko. Da, orduan, KB dezagun, ulertzen ez duguna, izatea iberiko. Oso nire ulertzen iberiko zer esan nahi du. Esan nahi du, ertzekoa dela egoteko. Zinobea dela egoteko. Orduan, KB ze arrazoi daukat iberikoa dela esateko, eta ez bastanekoa edo hemen esateko bastanen arabera, ez, bastanen arabera barek da, niretzat iberiko garbia da, ze esan nahi du, beste pasarte batzutan agertzen da, KB, esan nahi du, bere signifikado da, KB, zer esan nahi du, da iberikoz, zein, zango euskeraz, zein, da, B, da iberikoz, subjuntibo, deziozko subjuntibo bat, zaten du, ebe, agertzen da, testu, pero iberiko batean, ebe, erderaz, baia jo, ebe, baia jo, al muelle, Nazara, vaya yo al muelle para aventar mis cenizas todas. Orduan, zeukaten atearen erlegioa. Orduan, erlegioa hartan sartzeko joan behar zen Nazara, errautzak bota behar ziren airera, eta errautza botata gero, sartu alzen atetik. Atera sartu alzen, eta gero, atetik, la religión de la puerta. Atean sartu alzen, baina garbituta, norbere errautzak eta nazan garbituta, errautzak eta zeremonia guztiak egin da, sartzezan bat, atean. Gero, ze bidaia zegoen atera iristeko, hori da beste kontu bat. Bidaia hori Dante Alighieri idatzi zuen. Da, zeharkatu behar zen Leteo ibaia. Leteo. Kontu zoku behar zen Leteon urik ez edateko, trabesia. Leteon ura edaten zuena, memoria galtzen zuen. Alzheimer. Memoria galtzen zuen, da gero zer kontatu, beste mundua, problema, zer kontatu. Orduan, esan edan behar, probatu behar, Leteoren
uretatik, ezen probatu behar, memoria galtzen zelako. Orduan, horregatik deitzen zen, aguas letales, ibai letalak. Ibai hartatik edatzen zuena, memoria galtzen zuen. Bueno,